Bat koma bost litro eta 2 litroko botilak erabili ditu. Guztira, 1100 botila behar izan baditu, mota bakoitzeko zenbat botila erabili ditu. Vale? ¿Tú es? A ver, ze, eraiketi. Planteatu dituzu ekuazioak. Bai, zeintzuk ekuazio planteatu dituzu, eta gaitzik. A ver, buruketa baten, entzun. Bai, esan. A ver, ariketa buruketetan, importantena da, identifikatzea, zein ere ditu X eta zein ere ditu Y. Hori lehenko gauza. Vale? Galdetzen dau. Zuk nahi duzunari? Bai, baina galdetzen den eren arabera. Ez duzu ingo, galdetzen da, mota bakoitzeko zenbat botila erabili ditugu, orduan, X izango da botila mota batekoak eta bestea beste motakoak. Ez duzu izango litruak edo olio edo pertsonak, no ez? Bueno. Orduan, X zein ere dituko zagu? X da, 1,5 litroko botila kopurua. Eta I izango da 2 litrokoak, ez? Hori da dengo gauza. Bale. Tauntxe, azten gara, pentsaten. Guztira, 1100 botila erabili ditugu. Beraz, lehenengo ekuazioa, X gehi berdin, 1000. 1100. Ez? Bai ala ez? Entzun. Zenbat botila erabili dituzu? Eta zelan dauz bananduta? X 1,5 litrokoak eta Y botila 2 litrokoak. X berdin 1100. Bai? Vale. Eta bigarren ekuazioa? Andrea, bigarren ekuazioa? Ez duzu ulertzen. Kasurik ere ez duzu duten. Niri ez, gutxi gaur. Vale. Arrazioa bada, bai. Bea, honetaz jartzen bazara pentsaten igual bestia desagertuko da. Bueno, onaino. Sartu omen dutanka, onaino. En fin. Bueno, orduan, danetan zenbat litro? 2000 litro, ez? Eta litroak zelan kalkulatzen ditugu, baina ba? Bat koma bost. Zenbat botella dauz 1,5 litrokoak? X, ez? Danetan zenbat litro? X bider 1,5. Ez. Zuk zenbat botella dituzu litro terdikoak? Ez daki. Imagina direla 17. 17 botella litro terdikoak zenbat litro dauz? Bidertu behar dituzu. Bai? X botella dituzunez, hemen daukazu 1,5 bider X litro. Bai? Eta gero hemen ditugu 2 bider Y litro. Zenbat litro total? Orduan, 1,5, bueno, hementxe, bestean azpian. 1,5 X gehi 2 Y berdin 2000. Bai? Horretzen da? Ze metoda bilduzu? Laburketa metoda. Desagertarazteko zein? Bai, orduan, bider minus bi ingo du goikua. Da, minus 2x, ken bi, berdin, minus 1200. Bale? Egin kasu niri. Igual tukatu dituzu bi hauek?
Bai? Ondo? Bai? Bueno, hemen dugu emaitza, eh? 1,5 litroko laron botila eta 2 litroko 7. Zeuek egin hori.